Ekaina 7 behi da, burua atorkit Goierritarrak hona iristeko emandako pauso guztiak, erabakitzeko arrazoi guzti horiek. Burua atozkit Goierrin 2010 bai Igartzan eta bai Donosti Miramarren Juan Jose Agirrek esandako arrazoiak. Nazio bat gara, erabakitzeko eskubide daukagu eta herritarron garaia da. Hori izango dian ere arrazoiak ekaina 7an han egoteko Bilbon eta berriz ere gure herria munduan kokatzeko ze etorkizun nahi dugun Euskal Herritarron esku dagoela aldarrikatzen. Han ikusko gea. Herri bat garelako, 7 lurraldeko herria gara eta horrelaxe aurkeztu nahi dugu geure burua munduaren aurrean. Dena erabaki nahi dugulako eta hori hemen gure herrian egin nahi dugulako. Badalako katek apurtzeko garaie. Burujabezan herri zapaldua izango da beti. Ekintzetara pasatzeko unea delako. Burujabetza ezinbestekoa dugu eta aukera historiko berri baten aurrean gaude. Banaketa administratiboak gainditu eta herri gobernantza berri bat eraikitzeko unea da. Burujabetza osoaren bidean badelako garaia burujabetza espazioak irabazteko. Hemen, herri berezitu bat dagoelako, autogobernatua izan nahi duena, hizkuntza, kultura eta ohitura propioa dituena, eta hori dena harrotasunez bizi duena. Gazteok amesten dugun herria eraikitzeko, beste pauso bat eman nahi dugulako, Bilboko kaleak askatasun grinez beteko ditugu. Herritarron garaia delako, parez pare daukagun aukera probestu eta herri gisa jokatzeko unea dela pentsatzen dugulako. Euskal Herritarrok izan behar dugulako burujabetza prozesuaren motore. Herritarron aktibazio delako, garapen kolektiborako bermea. Indarrak batzeko unea da. Orain ez bada, noiz, elkarrekin ez bada, nola? Estatuekin dauzkagun harremanaz gain, gure arteko lankidetzan sendotu eta geuk erabaki nahi dugulako. Gazteok herri libre batean bizitza merezi dugulako, gaur ematen dugun pausua da biharko askatasunaren oinarria. Herri ikuspegiarekin eta anbizioarekin jokatzeko garaia delako. Gure borondate politikoa errespetatu, aintzat hartu eta aitortze uke egiten dio bi estatui mezu garbia bialtzeko. Libre izan nahi dugu. Euskal Herritarro erabakitze eskubidea daukagulako herri gisa mundu mailan daren erronka globalei erantzuteko burujabetza osoa behar dugu. Libre izateko, hizkuntza eta kultura bizirik eta garapen betean behar ditugulako. Herri izaten jarraitu nahi degulako. Euskera eta euskal kultura sendo mantendu. Inoren eta inongo menpekotasunik gabe. Hormak eta hesiek ez ditugulako maite. Burujabetza osoa nahi deulako, geon burun jabe izateko, gure komunitateen gertatzen dien arazoi aurre egiteko. Guk ez dugulako aukeratu, 3 eremu administratibotan eta 2 estatutan banatuta bizitzea. Ezberdinen artean eraikitzen dalako herri bat. Herri sentimendua eta herri harrotasuna loratzeko gogoz atzematen ditugulako.